amari eskainiko diozu liburua. Ikasi bizitzan eta ikasi bizitzen. Bai, zalantza gabe, ez da? Amak, gu lau anai gara. Amak beti lau seme esan du ez daki latzaren lau zenbakia, dela bat eta bat. Baina hori hainbeste gizonezko etxean, ia bere kontra eta azkenean bukatu dugu bere alde ez. Eta nik aipatzen dut ama dela nire etxea zuzara. Bera eskaini nion, xumeki eta xinpleki. Liburuan etxea egongo da, etxetik atera beharra, etxera bueltatzeko nahia, bidaia bat egongo da liburuan. Bai, odisea bada, ez da? Odisea, bukara garai bat izan duena. Baina nork esango zidan eri handik atera nintzenean, 20 urte baino gehiago, ez? Itzuliko nintzela, ez? Garai hortan zaila ikusten zen, baina alaitasunez itzuli naiz, ez? Baina itzuli naiz, gauzak irabazita, nagalduta, ez? Tamalez, itzuli naizenerako aita etzen bizirik ere, eta zenbati pasatzaile hau, ez? Maite dezun pertsona bat ezin agurtu edo bere ondoan horre, ezin egon, ez? Eta hori uste dut, drama handi badela ere, naiz eta alai eta kantari itzuli naizen. Lehenengo liburua, Txuria, irakurten zaitugu, entzuten zaitugu kantuetan, baina lehenengo liburua eta poema liburua izango da, liburu berezia poema liburua deitu arren. Bai, eta argi neukan, hau egin behar nuela, ez? Musikan egon naiz, gara egunkarian idazten dute astero, badaramatza 14 urte, nire pulpitoa edo sermoilekua izanik eta kulturari lotuta, nire historiak, nire kontuak aipatuz, eta, nire egozentrismoai elikadura eman gabe, esaten nuen izan, daiteke liburu bat urte bakoitzan pasa dudana, baina nahi nuen hau egin, poema, olerkia, maite dudan eremua, eta kontatuz, gertatu zaidana, eta bidean ikusi eta sentitu dudana. Odise honek, bide honek, musik asko izango du. Kantu baten moduen hasieratik amaiera eramango gaituelako, erritmo horrek, doinu eder horrek, musikari bat ere batuko zaigu, lagun bat elkarrizketara, liburuari buruz hitz egiteko, nor gonbidatu duzu? Bai, Hortzio Oiartzabal, ez? Uztariztarra, Euskadiko Orkestran biolin lehena, beste askorekin batera hor kanpokoa direnak ere. Bertakoak ze musika ederra den, nik klasikoa asko maite dut. Musika eremu desberdinetan murgildu naiz eta sortea izan nuen bera ezagutzeko eta bera ekarri dut gonbidatu. Aspaldiko garaietan, Pirinioen iparraldean baizik ez omen ziren bizi txoriak pozik, lur behere lauetan, oihanalde zabaletan eta aunamendietan. Jon Ulaintzaren ipuinarekin hasiko zaigu liburua. Bai, Ulaintza edo esaten da Siberuan, eta niri egokitu zitzaidan, nire etxetik alde eginda edo joan behar horrek, bukatu nuen Siberako puntu batean, han atarpetu ninduten etxe batean, beso zabalik, eta antxeo hartu nintzen, ni baserri batetik etorrita, eta, animalien izena, batez ere gaztiena, gehientsuena banekizkiela, baina hartu nintzen izena zenbat aldatzen zen, hain kilometro edo gutxian, ez? Eta euskara izanik. Eta han, pasarte gisa, han ikasi nuen, Ulaintza, hori, ilaintza, ez nekin nola idazten zen egoki ere, baina ikasi nuen horrek esan nahi zuela nire baserrian zapelatza deitzen duguna. Lapurdi mirua, miru gorria, Nafarroa garaian ere, eta... Hegazti handi bakarti bat. Hori da, hegazti biziki bakartia ez, eta baduena nola baiteko negar moduko bat, udaberrian, uda parte hortan, egoten dena bakarrik, begira, denbora pasatzen duena gauzei eta jendeari iso, batez ere bere janaria lortzeko noski, harrapakaria dalako, baina hor ikasi nuen izen hori, eta, izan da lagunen batek, esan dit zertako poema liburua izen horrekin, ez? Arraro izateko edo, ez, arraro ez, desberdin bat, baina ezagutzera emateko, ze hori da gure euskararen aberastasuna handi bat, eta horrela gordeta edukidu da inbeste denboran,
eta horre plazar egiten zian, eta kontatu dut ipuina. Ipuina izango litzateke, gainera, bueno, taldeko kide gara guztiok, batzutan taldeko kide izatiek dakartzan onura guztiekin, baina apurtxuetz taldetik ateratzen bazara be, talde horren zigor ere jaso dezakezu, eta talko hori liburuan be badauna, gauza askori buruz eta gauza potolo askori buruzko hausnarketa egingo da, gauza bata taldea, gauza bata amets handia, gauza bata osotasun hori, eta beste bat norbera individu moduan, asko dago nitik liburuan be bai. Bai, nik uste nitik kontatzera saiatu naiz behintzat nire poemak dira, baina nigandik kolektibotasun batera edo jendartera eramaten dudan zerbait oso universala da, uste dut, erabiltzen dudan gai hori. Ez naiz ni etxetik joatera behartua izan den bakarra, eta etxe mina, herri mina, oroi min hori, eta distantzia, eta denbora, eta gauza initz daude hor, eta hori dana bildu nahi izan ditut Ulantxa, noski, metafora gisa baliatuz, ez? Ze taldetik aterata, azken batean norberak bizi du, talde bezala izendatua izan da, Euskal, sorterria utzi izan dutena, edo bere lurra, ez? Hainitz, silueta beltza batekin irudikatuak izan dira beren falta ziren herri hoietan, eta ohartu gara osotasun batez bezala hitz egiten genunean, jende bakoitza zegoela, ez? Jende bakoitza bere egun eta gauean, eta bere bakardadean, eta bere moduan sorterri min hori bizitzen, ez? Etxeko falta, eta ez bakarrik bere falta, besteek ere falta, ez? Euskal metafora hori da, bai, bakartia eta bakarrik eraman behar duzu eta zure gainean, ez? Azken batean, horrela bizigea ere, bizigara eta hilko gara bakarrik. Eta bakardade horri aurre egin behar zaio eta gauza ederrak bilduz bide hortan, ez? Eta horrek indar bat, irudikatu dut Ulantxarekin. Denbora pasatuta, zer ez egiten diren be bai? Azterketak gauzak bere lekuan kokatu, denbora asko pasatu da, seguruenik lehenengo poeman kontatzen denetik azken poemara kontatzen denera, zure bizitzan, zure biografian, liburua biografikoa da, zure biografian zeure bizitza izan dan arren, zelan, lekuko batzuk hartu ditugun, herederoak izan gara, ideia batzunak be bai, defendatu dira, pasatu da hori be bai, denbora, kasu honetan, eta liburu honetan, denbora ez da nien orduetan urteetan neurtzen distantzian baino, poesia egingo dugu denporari buruz, distantziari buruz, azkenien etxetik kanpora dagoen ieslari horren, erbesteratu horren, poemak izango direlako. Bai, pixka bat hori da, ez? Da, nik eraiki dut, eraikia izan da hau, nire poema zaharra askorekin, eta berrienera izan arte, ez? Baina ez dara denbora horren nolabaiteko pausa hasieratik bukaerara hortan, ez? Hau da, egokiera jakina. Baina, poema horiek bildu behar izan ditut, begiratuz atzera, eta atzera 20 urte baina gehiago esan nahi zuen, askori pasako zaigu, ez? Idazten dugu goza bat gaur, eta bihar idatzi horretan ez dugu gure burua ezagutzen, ez? Agian beste animo batekin gaudelako, edo beste erabatea ikusten dugulako, atzo ikusten genuen hori, ez? Neri pasazait hori ikustera Jose Iluna zen poema hau, edo nola izan da, edo garai hortan, baina garai gordinak ziren ere, gatazka politikoa zegoenean puri-purian, esango dugu, eta hor, azken batean etxetik urrun dagoen batek, geroz da gero urrunago ikusten du etxe hori. Eta ez delako agian itzuliko, edo beldur horrekin bizi delako. Bizi zara beldur horrekin, noski, esanaz, urruntasuna zer da, galdetuz. Urruntasuna niretzat ez da, kilometroetan neurtzen, baizik denboran, ez? Denboran, hortarako daukat poema bat, kustuki horri buruz. Distantzia dela nik egon nahi nuken tokira iristen pasatu dudana, ez? Eta da denboran, hortan kontatzen dut. Zu egon zaitezke zure herriaren ondoko herrian, debekoa baldin baduzu zure herrira etortzeko, hori zer da. Kilometroen neurtzen dute zure haustura emozionala, zure
min sentimentua, zure bakardade behartu hori, edo neurtzen du denborak zure berriz toki horretara iristen pasako duzuna, ez? Niretzat justuki hori da. Bueno, aukeratu den liburua Henry James idazle estatubatuarraren koska bat estuago liburua da. 1888an kaleratua, eta igelak bere garaian itzuli zuena, Joseba Urteagak, kasu honetan. Eta, bueno, segurazki Jamesen eleberririk famatuena da. Eta, eleberri gotiko modukotzat har genezake, erabiltzen du Jamesek hasieran aurkitutako eskuizkribuaren teknika, eta gero, beste pertsonaia batek idatzitakoa izango da historia. Eta, hor badago maistra bat, bidaltzen dutena, Londresko handiki batek bidaltzen duena landetxe batera bere ilobei irakastera, eta etxe horretan hasiko dira gauza arraroak gertatzen, agerpen batzuk egongo dira, arima erratu moduko batzuk, eta ume batzuk tartean, iloba handiki horren ilobak. Nik azpimarratuko nuke liburu honetatik Jamesen idazkera bera eta kontatzeko teknika, eredugarria dena, nola mantentzen duen uneoro tentsio narratiboa liburuan, eta horretarako erabiltzen du alde batetik narratzaile fidakaitz bat, hau da, protagonista ematen du ezin garela gehiegi fidatu, eta batez ere puntu batetik aurrera, Eldarniotan ari osaute den irudipena dauka irakurleak, eta gero utxunekin jolasten du, zehazgabetasun halako batekin, umei dagokienez batez ere, eta indefinizio edo zehazgabetasun horrek testuaren oihartzuna biderkatzen du. Eta hori oso azpimarragarria da. Gero, Jamesek gaitasuna handia du giroak sortzeko, oso kontaera detaiekiko arretatsua erabiltzen du eta oso zehatza, eta perpaus luzeko ere bai, baina aldi beran astuna egiten ez dena, eta, nik uste dut dudarik gabe Henry James dela, 20. mendeko narrazio gintza finkatu zuen idazleetako bat, eta liburu hau da zentzu horretan adibide bikaina. Jon, Txuria, idazlea zara. Idazle moduan, distantzian, apurtxo bete adinkide edo garenok, edo ibili garenok kultur kontuetan, zure berri izan dugu, kantu askoren egile bebai, zutabe egile, kulturra adierazpenetan hortxe ibili zara buru belarri bebai, oso ondo idazten, oso ondo idatzita dagoen liburua da, baina lehenengo liburua, kaleratzen duzun lehenengo liburua bebai, ikusten da hor, idazten dabilen baten batek, azkenien eman duela pausu hori, liburuan kaleratzeko, egon dana, hor, noiz idatzitako poemak dira, poemei buruz berbetan gabiltzelako, baina apurtxo bat poema batzuk luzeak dira, kontakizunak dira, beste batzuk, estetikoago eta hitzak eta zainduz eta eginda dago, oso ezberdinak dira euren artien, baina bada liburu biografiko bat bai, noiz idatzita dago, eta noiz pentsatzen duzu, kaleratu egingo dut. Batez ere, zuk oso ongi laburbildu duzu, ez? Eta, nire bizitzaren parte handi da pasa dut, nire ekarpena eginez, nire ekarpen xumea, hau da, normalki abesti lotua, abestiak, guk garai batean hasi nintzen etzakit musika taldea, apaintzen nire idatziz, abesti batzutara eramanaz, gero esnebeltzan jarraitu dut, eta, gaur egun agurtu den arte, ez? Agurtu hortan, nik nire buruari ere ikusten nion beste zerbaitera pasan nahi nuela, egian. Baina kontuan hartuta, niretzat musika idaztea, idazle izatea dela. Hau da, oso importantea den kontua da niretzat hori. Irakurri ditzakegu liburu hainitz, nik irakurri izan ditut, eta maitu dudanean esan dut, etzaita gian, ez da esaldi bat ditu, ez? Eta aldiz musika abesti asko hartu ditut, ikasi ditut Frantzian, bertan, musika frantsesez ulertzen ez nuena lehen, eta orain ulertzen duana, eta biziki importanteak bihurtu zaizkit gerora, ez? Orduan esaldi horrek asko ematen du. Hau da, Bob Dylani zergatik eman zitzaidan literatura novela. Nik argi dut, idazle badelako, eta bere kantuei jende bati karrekarri dio emozionalki lotura bat, helduleku bat eskaini dio. Edo atxeman du jende horrek, ez? Eta nire kasuan nik nire burua atxematen nuen, musika mundu hortan gustora nintzen eta egiten dituen abestiekin
espresatzen nintzela edo nire arima dantzan jartzen nuela hor idatziz. Eta jendea bere egiten zituen kantuak. Ez zen alabeharrez, da ez badan ere megalomania asetzeko, esatean abesti hori nirea da, abesti hori kantatzen duenarena da, eta bakoitzak bere tokitik hartzen du abesti hori. Bestelako objektu bat ala ere liburua. Hori da. Hementxe bilduta geratu da, eta irakurri nahi duenarentzat, orain 10 urte barru, 20 urte barru, edo 50 urte barru, hau ere gertatu zen. Noski, batez ere hori nahi nuen, testigantza bat izatea, hau ez dut asmatu, hau gertatu eginda. Eta zenbat ni bezalako, isilik herri hontan, ez dutenak adierazi eta utzita idatziz behintzat, beraien testigantza hori eta ze garrantzitsua den. Ni nire buruari izan nion hau kontatu behar dut, nire etxekoek jaso dezaten orain eta etorkizunean, eta ni bezalako askori ohore eta gorazarre egiteko ere, zen da ez da denon errestasuna gauza kontatzea, bata oralki eta beste bat idatziz desberdina da. Biak desberdina dira, baina kontatu behar dira. Ze hau gertatu eginda herri hontan, eta azken batean hitz egiten da, ez da kontakizun bakar bat, da kontakizun bat. Bat norbaitek atxemango duena, ni honekin identifikatzen naiz, edo ni hemen ikusi naiz, edo jende bati esango diona, hemen hau gertatu da eta hau ere ulertuen behar dut, empatia pixka bat agian ariketa badelako importantea egin behar da, ze bestela ohitua gaude gizarte honetan dana juiatzera, juzgatzen dugu dena, geroz da gero gehiago gainera, eta negurgailu nahiko ezbaian jartzeko modukoak, hau da, oso totalista gara, esaten hau horrelakoa da edo hau bestelakoa. Estigmatizatzen dugu, etiketak ezartzen ditugu, eta horrek ez du zerbait ona ekartzen, eta idatziz, nire poemen bidez utzi nahi nuen. Poemak esaten gabiltz, eta poema liburua esaten gabiltz, baina segurazki liburu poetiko bat izango da, poema liburu bat baino, irakurri dezakegulako novela baten moduen bebai, edo kontakizun baten moduen, poemak diren arren, baina oso poetikoa da, zer kontatzen dan, biografia bati buruz hariko garelako, baina baserriko umea, ez da? Askatasun ideia handi horiek eta abentura nahia zuena, ihes egin behar duena, kartzelara eramango dutena, Parisen erbeste hori, herrira ezin bueltatu, hori dena nola kontatu? Era, ez dakit hitza zein dan, baina era polit baten irakurleak ere gozatuko duelako irakurle moduen eta literaturari dagokion moduen bebai. Bada liburu melankonia da, nostalgia da, zeitz jarriko diogu, oso polita dalako, iraganean lotuta dagoelako konturatzen dan momentura arte aurrera egin behar dela beti. Nola deskribatu liburu hau? Bai, justuki ni poesia zale naiz, da uste txipidan daukat eta nera bezaroan, Xabier Lete aipatzen duana liburuan, izan nuen bere eragina, laguntza, poesia zalea naiz, bertsoa maite dut hainitz, bertsoa ekarri, baina ni ez naiz bertsolari, ohartu nintzen. Idazle bai, musikarekin eta poesia da, eremu bat, nun maite dudan ere burua, Platonek esaten zuen bere Republikan aipatzen du, poeta dela jainko txiki bat bezala, Eta biziki ongi azaltzen du nire ustez, zen da, poetak hartzen ditu iraganeko gertakariak eta sentimentuak, eta ikusarazi egiten ditu. Erabiltzen du irudi bat hori dena nolabait helarazteko, trasladatzeko o komunikatzeko. Poesia uste dela da tresna oso garrantzitsua, importantea, eta jainko txiki horrek bere nahieran erabili dezakeena, komunikatzen dezulako atsegintasuna emanaz, hitz ederrekin, orain, nire poesia nik hor denetari dago liburuan. Badira poema zuzenagoak, zehatzagoak, eta badira agian komplikatuagoa, bi aldiz irakurri behar direnak, baina nire helburua zen zuzenean komunikatzea esan nahi dudan hori, batzutan badira hitz ederrekin, hitza edo mezua eskutatuz eraikitako idatziak,
ez nau gehiagin interesatzen horrek, baizik eta askotan nahiago dut ere komunikazio zuzen bat, nik esan nahi dudan hori eta eramatea irudi hori bilatu nahirik, hau gertatu inda, hau ez da asmatua izan. Neri gertatu zait, neri bezala bideo hortan konfluentzia bat izan dut, ezagutu dut jendea ni bezala desterratua, desetxean, ez lekuan, deitu nahi den bezala, ze azken batean hitzak ere ez ditu nahi absolutistak bihurtu nahi, hau da, esilioa edo hori erbestea, nik hor kontatzen dut, ez bestea, erbestea, bestea da, ez zaudela hor, baizik eta beste tokian, ez, agian nahi ez duzun tokian, edo nahi dezuna behartua duzun tokian. Orduan, beste toki batean nahi duzu egon, eta hor zaude, han eta hemen horrekin jokatzen dut. Hitzak noski josiz kontakizun eder bat egitera bidean. Hortan saiatua naiz, eta ez dakit uste dut hori ja ez da okidala niri, lortu dudan edo ez esatea. Aukeratu dut Ixia Rosasen Narrugorrik, atera berri da, duela gutxi okerrez banago azaroan edo. Eta, poesia edo, Ixiarrek beti dauka hizkuntza lantzeko modu oso berezi bat, eta arreta jartzen du hizkuntzaren arlo sonoroetan, eta pixka bat askotan horren landuak ez diren alderdietan, eta alde horretatik oso liburu interesgarria iruditu zait, arreta beste norabaitera mandidalako, hitzen beste alde batera, eta asko gozatu dut alde horretatik bai. Thrillerra zait gehiegi gustatzen, baina badago liburu bat thrillerretik desente duena eta literaturarekin lotuta dagoena, eta da La sombra del viento, Carlos Ruiz Zafonena. Orain dela urte asko irakurri nuen, atera zenean, eta egia esan ezin izan nuen utzi bukatu arte, eta liburu potoloa da gainera. Beraz, hori. Haizeari oparituko neoken liburua H.P. Lovecraften Eromenaren mendietan izango zen. Bertan Lovecraften terrori kosmikoa agertzen delako, eta gizakia nola erantzunak ez dituen egoerei, nola eromenaren zuloan sartzen den oso argi agertzen delako. Ezinezkoa zait noski ordena zehatzean narratzea, nola joan ginen aurkitzen gizakien aurreko biziaren atal ikaragarri hartaz orain dakiguna. Zer modu sortzi? Zongi. Biolinarekin, ondo. Hori da, nire laguna, gure laguna, musikarien laguna, instrumentoa beti. Eta ben pozik izaita Jonekin, eta zurekin. Liburu eder horren orkesteko. Euskadiko Orkestra Sinfonikoan, Bai, dara mazkito goita urte hor orkestan. Eta, eta Jonekin eman ditugu emanaldi batzu azken urteetan. Eta parada maikenot ere beste manera batez musikaren partekatzeko eta egiteko. Ze ondo uztartzen duen, poesiak musikarekin?
biziki politia da. Uste dute sarbide bat dela, ez? Musikak irikitzen dizkizu beste zentzuak, zentzumena, eta, bueno, oso importantea da. Bai, eta gainera, entzuten lehen esaten zinutenarekin pixkat bat egiteko, segitzeko, badu Jonek, zuk iruditu zai idazteko manera eta olerki horietan, baduzu alde batetik historia bat iparlean guk askok bizi izan dugun hemengoa izanik, dena errefuxiatuak beti horri izan dira presente gure artean eta gure parte, hemen bizia egin dute gurekin eta asko lagundu gaituzte. Eta bestaldetik, pixkat gehiago estetikaz nintzatuz edo, zu asko naturaz nintzatzen zira, eta egia da hor jo dutan obran adibidez, baken obra txiki bat jo dut, eta inspiratzen zen beti naturaz, asko ibiltzen zen, eta egia da beti erreski lotzen direla musika eta olerki alde hortatik bai. Askotan pentsatu dut azkenaldian, zenbat ezberdintasun sortzen ari diren pertsonen artien eta gure inkomunikazioak potentziatzen ari diren sasoi honetan, askotan pentsatu dut ze unibertsalak diren gauza batzuk. Bai. Guztiok behar dugu maitasuna, guztiok maite dugu ama. Guztiok gustatzen zaigu natura esaten gabiltzena, guztiok behar ditugu negar egiteko momentuak, barre egiteko momentuak, eta gainera sasoi guztietan. Baja ekarrita gaur egunera ze ongi uztartzen dan, eta liburuko hutsune hauek, apurtxoet hortzi esaten zabiltzena, zeuek familian bizi izandakoa, beste sasoi batzutan, bestera batera, baina sentimentua, segurazki, berdina da, ezta? Bai, berdina da, eta hori da, alde batetik dira historia universal bat da, Euskal Herrian gertatu dena eta mundu guztian gertatzen dena, aski da, bai, gure munduaren begiratza. Eta guk ere, ni familia hemengo dut, baina bai, badut aitatxi bat, nok ez du hemen aitatxi bat eta matxi bat gerra zibilean muga pasatu ez duena. Errefuxiatu askok 80 hamarkadan, 90 hamarkadan, hemen aieri esker ikastolak ere bizia izan dira, irakasle izan dira, parte hartu dute gure bizian, hain aurrak gure lagunak dira, elkarrekin bizi gara. Eta beraz hori dena bat da, ez dakit nola, eta gero gai horrek asko onkitzen gaitu noski, eta... Hutsune hori, ausentzia hori, hutsune batzuk nola betetzen diren, guztia betetzen dutenean. Bueno, esaten da, garela denera ohitzen garen giza bereak, ez? Denari ohitzen gara, hutsuneari, gure ama galtzeari, aita galtzeari, heriotza hori naturala delako eta jarraitzen dugu bizitzen, ez? Berdi jarraitzen duzu etxea uzten badezu, beste etxe bat aurkitzen duzu. Niretzat ez da inoiz etxea izango, baina izango da babesleku aterpe bat. Eta aterpe horretan landa bada jendea, jende berria, ezagutzen zoazena, lagunak egiten dituzuna. Neri deserriak, arbesteak, horrek ekarri bai zerbait, izan da lagun berriak egitea, ez? Hortzi da bat, eta, bueno, iparraldean baita ere kulturari lotuak, musikari, eta horrek aberastu nau, haiekin ere jarraitu dut sortzen, bizitzen, eta ez bakarrik artistak edo sortzaileak direnekin, baizik eta herritar xume batekin, eta agian ideologiaz ere urrun egon gaitezkenak, baina gizatasunak ze gertutasun duen, ez? Eta hutsune horiek nolabait azkenean ikasten duzu betetzen noski zure mina hor dago eta zure oroimina bihurtzen da gainea, ez? Oroitzapenak dakarkizuna. Etzarela horkoa eta etzarela hor gelditu behar, baizik eta ere itzuli behar duzula, ez? Amanke Gaztañaga da kontakizunak iteitun persona bat, kontatzia gauzak, historia kontatzia gustatzea ion komediante bat, eta nire burua irudikatze eta askotan herri leno karro batian hor antzerkia eta bestea jutezian komediante horietako bat izango banitz bezala. Hola definitzen naiz hobekin edo ez dakit, definizioak ez zaizkit asko gustatzen. Ekarri du toki seguru bat, oso ederra imaginatzen una, ekarri du literatura, ekarri du
kontatzeko beste forma bat eta modu bat asko gustau zaitena eta errepikaukoetena seguru. Musika super presente dago, oso presente, zaila izango zen bat elegitzia, baina esango nuke pelikuletako soinu bandak une oro daudela eta horren kasuan Hans Zimmer izango litzateke igual gehien entzun detena nire bizitza osoan. Dia emakumeak askotan idatziak izan geanean, fikzioan, jasan behar izan ditugun une gogorrak, zamak, eta baita ere dia bajen 38 lore arima sendatzeko gehi nire izena lore badalako. Fisikoki, aktore bezala, evoluzionatzeko bide bakarra ez dakit, baina bai garrantzitsuena. Nire etxeko gela. Zestua, baina ez bazan zestua izango Madrid. Pelikula bat zuzendu. Hortzizen buruzko irakurketa, egin duzu aspaldiko lagunak eta batera egon dabe bai, izan dugulako gogoaia Txuriaren liburu bat irakurtzeko da? Bai, aspalditik. Ez, izan da aski gehienak inituen ezagutzen testoriek, eta baukan dolarik pasan nuen txikidean bi horren egin irakurtzen, eta geruztik bire gora hartzen dituten egunean zehar irakurtzen. Txuriaren idazteko manera niretzat aski egisa egiten zait. Iruditzen bere munduan egiski sartzen garela, musikan sartzen, eta interpretazio hori, edo berba, olerkiak ere hori halmentzen du, interpretazio hori, bakoitzaren interpretazioari uzten dio espazio bat, pixka bat baken musikan bezala ari ez. Eta horri zapenak ere ekarri dauzkit, eta pozik gintzen egia zen hori da, intza azkenen, pozik izatea hori irakurtzen. Atal ezberdinak esaten egon gara, poemak urte askotan idatzitakoak ordenatu behar izan dira eta liburuari forma bat emon bebai, baina amaiera aldera, herri bihurtu den deserri hori, aurrera egiteko gogo hori, amaiera aldera argizpi bat liburu osoan ez dana ikusten bez. Bai, noski, tristura beharrezkoa da, tristura ez da tristura bezala hartu behar, baizik eta errealitate gisa. Sentimentu bat. Bai, eta gertatu da eta kontatu behar da. Baina, los fabulosos kaiak esaten dute, niri gustatzen zaiten talde argentinarrak, todo lo malo siempre trae algo bueno. Eta kantu alaian egiten dute hori ez, gibelera eramanaz txarra badaela, txarra guztiak ona du, eta gertakarietan ona ere badago. Nik argi izpi hori, da pixka bat beste ere esatea, beltzuneetan bazaude ere, lasai eguzkia hor da, ez duzu ikusten baina hor dago, edo argi izpiak helduko dira. Utzi behar da beti tarte bat uste dut, eta hortan hitzek ere, gaur egun direla garai nahiko ilunak, hitzek lagundu darute argi horiek ekartzen. Historiako liburuak idazten jarraituko dute, eta jarraituko dira publikatzen, eta eskoletan eman beharreko liburuen materialak eta bar, hori ere idatzi beharko da berri idatzi beharko da, eta lan horretan bagaude. Poetaren lana beste bat izango da. Baina biziki importantea, poetak uste dela hori xuxurlatzen duena barrunbetatik urrunago doan zerbait, ez? Ekartzen ditu emotibitatea sortzen du, piztu egiten du, eta garai batzuetan beharrezkoa da. Poetak badu ere bere haserrea eta haserretik idatzi daiteke, maitasunetik idatzi daiteke bezala. Nik bietatik uste dut idazten dola, baina batez ere maitasunera joaten naiz, baikortasunera. Maitasun asko dago. Bai, maitasuna da motore oinarrizkoa bizitzeko. Eta ez esaten duena bera eraikin ari du mundua beltza. Nerea mundu txuria izango da. Eta txuria baikortasunetik, ze ezkorrak ekibokatzen dira igual. Eta maitasunaren kontra dagoena
azken batean, bada bere etxipenak eta korapiloak ez dituena askatu. Uste dut gonbidapen bat egin bartzaiola, da Star Warseko alde ilun hori eta argia egian, etortzera alde onera, ez? Nik uste maitasunak baduela indar bat eta denok transmititu dezakeguna bestei eta kutsatu gaitezkeena, ez? Eta uste dut horri heltzea importantea dela. Egun arruntek ezkutatzen dituzten keinu txiki eta errutinazkoetan eraiki du egileak bere ahots poetikoa. Azelerazio handiko bizimodua geldiarazteko asmoz. 40ak pasata dituen etxe honeko gizaseme bakarra da Inazio Osa, eta amaren heriotzak bizi dituen galereen artean hondamendi sakonenera eramango duena. Hortik bakearen aldarria. Mendiaren gailurrean bizi diren 3 harriek miresmenez begiratzen diote inguruari. Tximista batek tontorra apurtu eta bizitza berriak bilatzera bultzatuko dituen arte. Ulaintxaren negarra poema liburua da nire historia partikularra, odisea partikular bat, unibertsala dena, ez? Etxea uztea eta behin etxea utzita kanpoan bizi beharra. Deserri, erbeste, desetxe, ezleku, nahi dan bezala deitu nahi den, ausentziaz, minaz, beldurrez, betetako bidaia bat, ez? Bidaia bat, ohartuta, zu joaten zarela, baina norbait uzten duzula. Kasu hontan, ni joan nintzen, baina nire familia, ama, aita, anaiak, han utzita, ez? Eta zenbatek sorterria utzi, etxea, eta etxe horren minaz jarraitu dute aurrera bizitzen, ez? Atzera begira egin dut kontakizun bat, eta kontakizun horrek ekartzen du berriz alaia izan dena, tristuraz betea noski, alaitasunera joz, baina itzuleran ere zenbat gauza desberdin ikustea, ez? Herria, lagunak, aldatzen diren gauzak, eta pixka bat guzti horren kontakizun orokorra da. Maider Ziaurriz lagunak lagundua, editore gisa egin didalako nire aspaldiko poemak hartuz eta guzti horri nolabaiteko orden bat emanaz, baina denboraren lerroan abiadura izan gabe. Historia gonbidatzen zaituzte dana, irakurri emozionalki ukitzea delako nire helburua.